Bideuts plataformak 10 urte bete berri ditu, eta 10 kantu biltzen dituen disko bilduma batekin borobildu dute hamarkada. Mireilak, gure arteko begirada zeharkakoak konpilazio lanean, Bideuts zigiluko 10 taldek Bideuts zigiluko 10 talde bertsionatzen dituzte. Izenburuari so eginez, ispiluak bilatuz moldaketa berrietan. Bideuts plataforma erreferente handia da Euskal Herriko musikagintzan. Zuk zeuk egin eta autogestio eredu, dozenak disko kaleratu dituzte azken urte hauetan guztietan. Ohiko industriatikat, beste bide batzuk badirela aldarrikatuz. Mireilak disko aurkezteko festa abenduaren 16 gauean burutu zen Donostiako Intxaurrondo kulturetxean. Bertan izan zen 11 telebista, eta bertan grabatu ditugu erreportaje honetako elkarrizketa eta zuzeneko irudiak. Datorren ordu erdian, Bideuts unibertsoa murgilduko gara. Gernikako Audience taldea garapen etengabean dabil azken urte hauetan guztietan. Berriki kaleratu dute zapore kubatarra duen Isla diskoa, taldearen musika bidean beste aurrera urrats bat. Ja Laizter taldearen 20. urteurrena beteko dugu, eta oin gabiz aurkezten gure 8. lan luzie izendana Isla diskoa aurkezten gabiz zuzenien. Oin dala gitxi Urrizen kaleratu gendun, eta diskoa grabatu gendun Kuban, eta pentsetan dut gure evoluzioan zier edo gure ibilbideen oso disko berezize dela. Zeren, lehenengo eta behin formazio berrizegaz gabiz diskoa aurkezten, eta beste alde batetik pentsetan dut geure arlo musikalien edo edukizetan bebai aberastuen garela asko, orain arte izan gara igual talde nahiko hermetiko bat, boskote bat oso itxize, eta egoera berri honetan ikusten dugu taldiek badeko zela aukerak baitere nahiko dinamiko hau izeteko. Eta zentzu horretan pentsetan dute Kubatik ekarri dugule magia. Anariren ametsen eraizten eurtua moldatu dute Miraiak bildum honetarako. Ager bera, Anariren diskoaren grabaketan hartu zuen parte, eta kantua aspalditik jopuntuan zuela aitortu digu. Nire aurrekari penalak diskoan, aukera eduki nauen joteko abesti pare baten, eta kaleratu zanien Anarik helarazi dozten diskoa, eta lehenengo abesti hau, ametsen eraizten neurtua, behin da barriro entzuten eta ulertzen, zer esaten dugu hemen, zer esan nahi dugu honek, bestea, eta oso identifikatuta sentidu nintzen lehenengo momentutik, niri buruz hitz egiten dugu beste honek. Gero jaio da nire bigarren alaba, eta Anari deitzen da nire bigarren alaba ikusteko ze impacto euki daiken olako gauza batek bizitza baten, ez? Eta berandu hau, iaz egin gendun Bideutzen 10. urteurren ofizial horretan Bukowskiko kontzertua, eta guk holan klandestinoki zulokin batera eta erabaki gendun egitea beste Bideutzeko taldeen bertsioak. Eta hori izen zen Miraiaken jatorri bat, ez? Eta errepertorioa aukeratzerakoan nik argi neukon ametsen eraizte nortua egin nahi nula, eta diskorako Anari be gonbidapen zehatz hori egin dozkun.
urte asko diskorik atera gabe izan eta gero, azken 3 urtetan 2 lan plazaratu ditu Anari bandak. Bide horretan, ugariak izaten ari dira zuzeneko emanaldiak. Taldea egoera honean dagoen seinale. Igea, iaz, sasoi honetan atea genuen epilogoa, eta epilogoak harrapatu genituen zure aurrekari penalaken azkeneko kontzertuak egiten, eta lotu genituen epilogoarekin, eta orain esango genuke ez dakit azkenak, baina ja urte bat da epilogoakin gabiltzala, eta da hor gaude, bai. Kontzertu horiek ematen, eta repertorio zaharra rekuperatzen baita, bertsioak egiten, adibidez gaur bezalako gauzetako, eta momentu ederrean hartzen ditu. Joseba Irazokiren udaberriko eguzki kantarekin ausartu da banda. Anariren musika territoriora ekarriz Irazokik sorturiko kanta. Bai, kantaren aukeraketa, karo, Miraiaken planteamendua egindakoan hori zen arriskutako bat, ez? Nola egin aukeraketa orduan sorteoa izan zen. Gure metodoa, eta Joseba Irazoki tokatu zitzaigunean, nahiko zurrunak, nahiko gerri gogorrekoak, eta bildurtu ginen, da egia esan ez genuen nola aukera handik ikusi abestitan, Joseba Irazokin bertsio bat egiteko, baina gero harrapatu genuen hori, olako bajada bat, akordetan bajada bat zeukana, eta momentu baten hor ikusi nuen, hemen, hau da, eta da udaberriko eguzki, eta da Beñardo Goietxeren hitz eder bat, eta hori da, gukin deuna, eta gustora geratu geha, nik uste nahiko Anari geratu dela, eta bertsioena batzutan baldin bada bere itea, bai, gusta geratu naiz. Egia esan grabazioa ere ederra izan zen da, gusta. Anari Lisabo eta Hotel taldeekin batera, inoren eroni bide utzeko sortzaile izan zen. Taldekide aldaketa jasan dituzten arren, tinko usten diote taldearen bideari. Egunez egun bide berrietan sakonduz. Inoren eroni gaude momentu batean sortzen, gauza berriak sortzen, lokalean ari geha eta lokalea bihurtu dugu ere estudio batean, horrek ematen duen ahalmenarekin lan egiteko eta hortaz ari geha. Zuzeneko gutxi batzuk ematen eta oso enfokatuak lokalean eta gauza berriak prestatzen, grabatzen momentu berean eta momentu kreatibo batean. Inoren eroni taldeak buelte eman dio audienz taldearen kantuari. Inorenen alde esperimentalean murgildu da taldea, kantuari moldaera berri bat emanez. Bai, aukerak eta ezan erresa. Gero zer erdi
sorteo bat, baina bueno, gu sorteo ez ginen sartu, berrez gure aukera izan zen audienz etzeola beste taldeik hartuta. Eta hartu genuen ere audienz jakinda beste leku batean daudela haien estiloa, haien egiteko gauzan eraketa. Eta aukeratu genuen horregatik guretzako badala erronka bat eta ateatzen gaituna gure estilotik eta haien abestia tango bat da. Aukeratu genuen, entzun genituen diska batzuk, aukeratu genituen hori oso, denon artean gogokoa ikusten genula. Eta beste leku batea eraman genuen abestia. Berezoi tango bat da, eta guk eman deu beste toki batea oso abesti mantxo eta desberdina egin dugu, nahiz eta mantendu arima pixka bat abestiarena. Animalia lotsatuaren putzuan diskoko bira amaitu zutenetik, albiste gutxi izan dugu Lisabo taldeaz. Taldeak izan zuen azkeneko zuzeneko formazioa espreski bildu da bilduma honetarako kanta osatzeko. Lozorroan diren arren, egitasmoa bizirik dagoela adierazi digute. Bizirik betiko moduan, bizirik gure ritmora, baina bizirik. Aurrera dijoa, denborakin, baina... Inoiz ez dugu esan banatzen ginela, edo beti egon gara, azkenean guretzako Lisabo bizitza da, gure bizitza da. Egia da, azkeneko urtetan bizitzaren kontu batzuengatik, gero eta zailago da elkartzea. Beti badago asmo hori gauzak egiteko eta adibidez proiektu hau ere izan da naiz eta pixkat kontrapie edo hartu zen guedun pixkat nahiko geldirik edo lotan. Baita ere da aitzakiona elkartzeko eta egiteko eta... Bide huts zigiluko zutabe garrantzitsu bat da Lisabo taldea, inoren eroni taldea bezala. Azken talde honen hildako gizona kanta aukeratu dute bildumarako. Lasai hasten da kantua, amaieran eztandu egiteko. Geneukan idei pare bat baziren, bata zen nahiko guapua, gainera oso kontzeptuala inorenekin lotuta eta Miraia kontzeptualekin lotuta baina sakera bat egin genuen eta batzutan gauza bat da buruan duzuna eta gero iterakoan ateratzen dena. Agian igual, oraindik makinaria igual engrasatu zegoelako edo ezakit, baina ez genuen lortu igual gure buruan geneukana. Baina gero, probatu genuen beste kantu batekin eta azkenean beste hirugarren batekin hau geneukala pixkatia, reservan. Eta bagenekin kantu bezala da igual superborobia eta horti azkenean guretzako gurean nahiak, azkenean ikusituzu horren beste aldiz eta gainera geroz eta
geroz eta hobeto ikusten ditut eta geroz eta gaztiago ematen dut. Bai, zuzenean, beti ikusten ditudanean zuzenean, ematen dit gogua jarraitzeko musikan. Eta zuzenean hori da musikaren gakoa edo. Bai, gainera, nahiz eta kantuaren, taldearen hau izan da zozketa baten bidez, eta hori da tokatzen zaiguna, eta polita da ere inorenekin hasi ginean, inore eta Anari eta Hotelekin hasi ginean guzti hau, baita inorenekin egin genuen hasiera batean izan behar zen lehenengo referentzia, single hori, Kupasiko lehenengo referentzia, eta orduan polita da horitzen diren gauzak eta ezakit, berarien bertsioa baitea da. Zapi batean daramat zure bihotza eta maindirean bildurik zure gorputzaren izotza. Iban Zabalegi da nire, eta 15 izena eraman zuen bere bakarkako lehen disko luzeak. Bisabo taldeko ere kidea izandakoa da, eta bestelako erritmotan sakontzen du orain bakarkako ibilbidean. Lehenengo diskatera ostean, 2015an, zuzenakoak ematen ibiligea, eta orain pixkat hartu dugu edo hartu denik, bintzat, abesti berrekin nazteko, orain nahiz zer begiratzen eta moldatzen pixka, ez dakit, horren gurtian edo grabatzeko, prest daudenean, grabatzen hasten. Orain pixka etxeko lanak egiten. Morsegoren iraganik gabeko emakumean moldatu du banda formatuan, country amerikar zaporeko kanta bilakatzeraino. Abestian, Mursego bera entzun daiteke azpia hotxet. Ni Mursego asko milisten dut, eta bidetzeko beste taldeak ere noski. Baina, Mursegokin aspaldiko lagutasun bat daukagu, eta otu zitzaidan Mursegoen bertxio bat egitea, eta azkenean Mursegon abestiat egin genuen, eta eraman genuen pixka da gure lekura, baina pixka kanta errespetatuz, ez? Somatzen da ze kanta den eta Mursegona dela, baina pixka nireren aldera eraman da. Azken boladan ez dugu berri askorik izan Sako taldearen inguruan. Taldearen izen bera zuen iraupen luzeko diskoak kaleratu ondorengo aurkezpen emanaldietatik haratago, ezer gutxi jakin dugu Irungo Hiruko bandaz.
Hala ere, ez dira geldirik egon. Bueno, momentu honetan goxo-goxo, ritmo lasaiakin. Oain dela urte batzu diskoa eta genuen, biratxo bat genuen, eta hortxe utzi genuen, eta asmoa da poliki-poliki gauzak egitea, gehiegi agobiatu gabe. Eta horretan gaude, eta ez dakigu noiz arte, eta pretensio gehiago gabe. Gauzak egitea eta zerbait dugunean, animatzen bagera, argitaratzea eta gero jotzea gara. Miraiak bildumarako Gora Japon talderen regaeton kanta moldatu dute. Oinarrizko kantuaren esperimentaziotik post-rock oldarkorrera bidai eginez. Egia esango dugu, moldatu genuen, erresa moldatzeko ze azkenean Xabi berriz aita izan da, ni aita izan naiz apirilean, eta denboraz nahiko larri gabiltza, eta gustoko genuen abestia eta aukeratu genuen, baina baita ere erraza izan zitekeena moldatzeko, ez oso komplikatua. Eta hortik tiraka eta... Gero egia da, divertitu garela, abestia egiterako momentuan, abestia asko gustatzen zaigu. Eta berez Gora Japon oso divertigarria da, eta abesti horretatik tiraka, esan bilatu ditugu edo topatu gara bestela aurkituko ez genituen soinu batzuekin eta ritmo batzuekin edo sentsazio batzuekin hobeto esan da, eta esan divertigarri izan da, pixkat estresantea ere bai, denborarik ez genuelako, eta egia esateko abestia bukatu genuen, grabatu genuen egunean bertan. Estudioan pixka lehenago geratu ginen eta antxe bukatu genuen. Prozesu hori izan da, estresantea, divertigarria eta handerrek esan duen bezala abesti simple bat egiten genuen, bertxio egiteko aukera. Baina mamitxu azken finean, eta nik uste oso konten gaudela abestiakin, eta seguna abestiakin, eta hori transmititzen dugula. Betiko lez geldi ezin dabil Mursego. Duela gutxi ikusi zuen argia Oion eguneko egitasmoak, eta dagoeneko abentura berrietan murgilduta dabil. Bueno, esan bezala, aurten ekainean atara dugu eguneko Oion, izan da proiektu bat Oiongo herriakin egindako diska bat, bertako elkarbizitza pixkar sustatzeko eta hobetzeko. Eta horren ostean, ari naiz kontzertu batzuk ematen, jotzen ditut nire repertorizoko kantu batzuk eta Oiongo diskako hortako kantu batzu, denak ezin ditut jo, baina moldatu ahal izan dituena jotzen ditut. Ostean, nago pentsatzen pixkat agendan, da atorren 15 egun barru egin dut lantxo bat Gloria Fortesi buruz daukaten poema musikatu batzuekin, gero aritu naiz bebai Arkaitzkanokin Porto ikuskizuna hori taularatzen, eta baina lanik potoluena hemendik aurrera izango da Miriam Pérez Cazabonen mutu lanari dantza pieza bati, luze bati jarriko egingo diot musika. Hori izango da lanik pixkat potoluera ero. Eta bestela, gutxi gora bera, hori betiko martxan etxean kantuak prestatzen eta kantu berriak egiten. Ez zaio errez egin Sako taldearen kantua moldatzea, naiz eta diskoan entzun daitekeen azken emaitza ederra bezain bitxia izan.
beraiek agian asarratuko dira, baina nire aukeraketa izan zen oso pragmatikoa. Hau da, aukeratu nuen melodia gehien, ez dara erreza, melodia gehien zuen kantuaz. Ba hori, egia esan sakoren musika, ni zalea naiz, baina ez da oso kako txartian melodikoa, eta orduan aukeratu nuen pixkat melodia gehien zuen kantua gero hortik tiratzeko, ez? Behar nuen melodiaren bat hortik tiratzeko, nire bertsinoa egiteko abia puntu bat. Eta horregatik hartu nuen, zen eri betxatzen jatan, melodia gehien zekan azala lurraspian, eskuen lurraspian, tituloa ezakin nola den, hain zuzen. Eta, bueno, alakotan beti bezala egiten duzu 2000 buelta, ematen diozu buelta bat nundi joko dut, hasiko naiz txelokin, hasiko naiz... Eta egia da, beste batzutan ez bezala, junintzala kantua egiten satika, eta hala da, kantua dakana 3 zati, satika egiten joan nintzen, aspaldi da nik neukan gogoa Aidarekin egiteko, Aida Jupiter Jonekin egiteko zerbait, eta behin kantua erdi bukatuta neukala, deitu nion Aidari, pentsatzen bateria batzuk sartzeko, gehiago pentsatzen nuen perkusioan, perkusioa sartzeko, eta gero beti ukidut gogoan eta buruan, bere ahotsak eta neriak, ondo enpastau ahalko zutela. Eta bebainan eman pizka ataratzian ere beti kortatik, eta hasi nintzen lantzen sintearekin. Hartu nuen pizka tonua, kantuaren tonua, melodia hori, eta hasi nintzen moldatzen, eta landu nuen sintearekin, sintearen ahots desberdinekin. Sintearekin zergatik, erosi berri nuelako sintea, eta pare bat soinu gustatzen zitzaizkidalako, eta nahi nebalako probatu. Eta orduan daka hori sintea dauka, gero daka zati bat txelo harmonizazio bat, eta gero bebai daka bukaeran piano ritmiko bat bebai. Azken finean pianoa etxean daka, pianoa jotzen dut, eta bebai oso naturalin jatan sartzia pianoa. Da kantu luze bat, ez da kantu ohiko bat, ez da pop kantu bat, ez da borobila, baina bada pizkat lehenengo zati entzun, eta gero baina juten zara da nahiko sinematografikoa ere, osak izelan esan. Bai. Niri, kauz esango honi, baina nire gustatzen zait, bai. Habibi maitea, eta dizkidea, elkar lagunduta berrezala bidea. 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 Habibi maitea, eta dizkidea, elkar berrezala bidea. Kantu bereko doitza zertinek, kaleko gudetzat ez alaia. Habiruko makilatza, zeroan eko bidea. Habiko tontorretan, elkariokoa ez alabidea. Habibi maitea, eta dizkidea, elkar lagunduta berrezala bidea. Habibi maitea, eta dizkidea, elkar lagunduta berrezala bidea. Habibi maitea, eta dizkidea. Jupiter Jon taldeko bateria jotzailea den Aida ekarri digu gurera. Taldearen egungo egoeraz eta aurrera begirako asmoaz hitz egin dugu berarekin. Nik ez dut araztasuna espero. Oraintxe bertan, eduki dugu aldaketa bat taldean, zen Jose utzi digu, ja apirilean eta hilabete horretatik ari da Mariano gurekin jotzen, basulari berria daukagu beraz. Eta, oraintxe bertan, epe motzean ari gara prestatzen kontzertu bat, daukagula datorren astean Bilbon, eta izango da, bertsio kontzertu bat, Izaran Star promotoreak antolatutakoa. Eta, ja datorren urteari begira, gustatuko litzaiguke zeo zer berri ateratzea. Oraindik ez dakigu, baina bai, segurazki zeo zer egingo dugu. Aida Lisabo taldeko kidea izan zen urteak atzera. Beraz, Lisaboren kantua moldatzeko aukerarekin pozik agertu zaigu. Oso argi izan zuen hasieratik oroiminik gabeko film abestiaren aukeraketa. Lisaboren esentzia du kantuak, Jupiter Jon taldearen begiradan. Aukeratu genuen abesti hori, zeren
Niretzako Lisabo oso talde berezia da, nola jo nuen haiekin eta egiten dugun abestia dela oroimenik gabeko filma, guretzako da abesti, eta niretzako zuzenekoetan ikusten dudanean da kriston indarra duen abestia, eta niri segituan etorri zitzaidan buruan hori egin behar genuela. Bai, hasi ginean ez genekien nola abordatu hori. Zen, bai lehenengo partea oso baju polita dauka guretzako eta hori oso erraz egin genuen, baina abestia luzea da eta 3 parte desberdinak ditu eta azkenean pixka bat kontzeptuarekin egin genuen eta gure erara. Zen, bai lehenengo partea bajua oso antzekoa da, baina gero ja hurrengo parteak gure erara egin ditugu. Baina bai hitzak garrantzi handia daukat eta hori bai oso lotzen saiatu gara. Etengabeko mugimenduan dagoen beste musikari bat Joseba Irazoki da. Bere bakargako bidean, talde ezberdinetako kide edo lankidetzak eginez errepidean da une oro. Orain artekoak gutxi ez eta aurrera begira baditu erronkak berako musikariak. Orain bertan, ari gara Beñat Axari eta Julen Axarirekin diska berri bat aurkezten, Basoan du izena diskoak, eta hori hasi gara zuzenean ematen orain. Eta uda bukaeran egin genuen Daton Rumban diskan, orain urtarrian argitaratuko da, eta hori ere aurkeztuko dugu 2018an. Eta burutan dutena da, nire bakarkako diskoa ere 2018an egitea, bideo txekin argitaratzeko, seguru aski urrango udazkenerako, 2018ko udazkenerako, eta hori laukotean egingo dut, eta azken kontzertuak laukotean egin dituen, bai Gogortza, Felix Buff eta Jaime Nitokin, eta hori da intentzioa, eta gero Nacho Vegasekin ere diska egin behar dut, eta baina printzipioz bai, hori da egin behar dutena. Joseba Irazokik zabaltzen du Miraiak disko bilduma, Jupiter Jon taldearen Gangsterrak operara doaz kanta maisuki moldatuz. Mai gainean aukera ezberdinak izan dituzten arren, kantuarekin asmatu dutelakoan dago. Bai, egiarran, duda nahiko izan dituen, Felixeri komentatu nion ere bai, berak zein ikusten zuen. Eta uste dut, gainetik joan nituela bizpalau kanta ikusten nuela igual nerea hotxera egokitzen altzela edo. Eta azkenean, egiarran, Gangsterrak operara doaz kantu hori ikusten nuen gustatzen zitzaidala pila bat, eta aparte igual gehien errexena egokitzen altzela gure modura edo ez. Eta, lehenengo ideia bai izan zela segituan azkartzea kantua ez. Eta bai, pentsatu nuen Talking Headsen rollo bat ematea, horla azkarragoa, dantzagarriagoa, edo dantzagarria bada ere, baina azken momentuan funtzionatu zigun gehiago egin genuen intro bat eta jo genuen rockera, The Oasis, King Gizzard alde horretara, eta hori funtzionatu zigun gehiago horreko ensaioan, grabatzeko horreko ensaio horretan eta estudioan ere baita, horregatik.